Kaixo, neskamutilok, zelan zaudete? Ondo? Vale, venga, posten naiz. Bueno, beitu, pues nada, oporrak bukatu dira eta guk jarraitzen dugu etxe barruan. Así que, pues bueno, hemendik aurrera jarraitu behar dugu lan egiten, etxean, vale? Zuek zuen etxean eta ni hemen. Ni prestatzen dizkizuet gauza batzuk eta egingo dituzue etxean. Eta gaur hasiko gara notekin. Noten izenak errepasatuko ditugu. Goratzen duzue, ja hau egin genuen eta ikasi genituen sol, la eta mi notak. Bai? Sol nota kokatzen genuen hemen, bigarren marran, ezta? Vale. Eta mi nota non kokatzen genuen? Pues hemen, lehenengo marran. A ber... Hori da. Eta la, bi marra hauen artean. Tarte honetan. Hemen dagola. Bai? Bueno, pues gogoratu sol bigarren marran, mi lehenengo marran, eta la bi eta hirugarren marren artean, bigarren tartean. Vale? Orain, zuen txanda da, zuek esan behar duzue, zein nota den, eta gero, bueno, pues pista bat emateko aterako da izena, vale? Beitu. A ber. Hau da... Zein? A ber... zelan, asmatu dugu? Ondo. Venga, jarraitu. Zuek egiten. A ber, beste hau. A ber... Bai, asmatu dugu, ezta? Venga, beste bat. Eta hau... Ondo, venga, beste bat. Zein zen hau, a ber. Ondo. A ber, urrengoa. A ber, hau asmatzen dugu. Zein da? Vale, ederto, beste bat. Eta hau? Pues zein izango da? Pues claro, venga, oso ondo. Eta orain daukagu... Bi marra hauen artean, hori da, venga. Lehenengo marran... Bai. Eta... Hau... Tarte horretan zein dago... Oso ondo. Ui, nola doa... A ber, hau... Bigarren marran... Sol, oso ondo. Eta beste hau... Lehenengo marran... Oso ondo, vale, pues errepikatu nahi baduzue eta aber ikasten ditugun oso ondo nota hauek. Venga, agur, gero arte.